Ikaskuntza irakaskuntza egoera baten ikaslea beti da ardatz. Eta ikasle ardatz izanik, ikasle horren ongizate, jakimina eta ikasgirua zaintzen dauen testuinguru fisiko bat behar dugu. Ikastolan egin dugun eraberritze hau horri erantzuten dotza. Baina baita etorkizuneko erronka metodologiko eta pedagogikoei. Ikaskuntza egoerak elkar bizitzan eta elkarrekintzan garatzen die. Bai? Eraskotara ikasi eginke, taldean, talde txikitan, talde handitan, gure espazioek horri erantzun nahi izan dio, baita errespetuzko elkar bizitzari. Hortik, geletako gardentasuna, ulertuta gelak eta karrajoak biak direla ikasguneak. Bestalde batetik, gela barruan, talde lan horri lagunduko dion lan tresnak erantziz. Mahai kooperatiboak, aulkien diseinua, apaletako diseinua, gure egunerokotasuneko funtzionamenduai erantzuteko pentsatuak daude. Gure geletan eta adintarte honetan eraskotako jarduera gauzatzen dira arlo desberdinetatik. Ikusentzunezkoak, motorikoak, arreta berezi bat eskatzen dutenak, horregaitik gelak eta materiala malguak behar dute izan ekintza edo jarduera horrei egokitzeko. Gelabarruko hormak arbel bihurtzea edo gelabarruko arbelak ateak bihurtzea, ikaskuntza egoeretan beste 1000 aukerarako esperientziak ahalbideratzen ditut. Eta hori lortu nahi izan dugu. Bai inklusioari begira eta baita arlo bakotzetik irakasle bakotzak garatu nahi dituen jarduerei begira.